Gu, Adrián Castillo, Garasi Lekunberri, Eider Martínez, Julen Maio eta Inigo Zubieta gara. Eta ikerketa bat egitea tokatu zaigu gaixotasun bati buruz, eta orduan guk aukeratu dugun gaixotasuna izan da zistitisa, eta ikertu nahi duguna da zistitisa eta sexu harremanen artean ze errazio mota dagoen. Eta horretarako lehendabizi azalduko dizuegu zistitisa zer den. Zistitisa mikrobioak eta bereziki E. coli bakterioak eragiten duten infekzioa da. Infekzio honetan patogenoak uretratik sartzen dira eta gernu maskuria afektatzen dute. Batzuetan giltzurrunak ere kaltetzera hel daitezkelarik. Normalean gernuaren bidez kanporatzen dira bakterio hauek, baina oso azkar ugaltzen diren aldetik maskuriaren paretera helduta gera daitezke eta gaixotasunari hasiera eman. Halaber, zistitisa sor dezaketen faktoren artean, sexu harremanak dira 80% eta sexu harremanen ondorioz, ohikoa da gaixotasun hau pairatzea batetik, penetrazioan bakterioek errezagoa dutelako uretaren bidea aurkitzea, eta bestetik, uretran sortzen diren traumatismoek bultzatzen dutelako infekzio honen agerpena. Nazioarteko osasunaren erakundeak egindako nazioarteko gaixotasunen sailkapenean N letra hartzen du iraitze dugu gal aparatuaren gaixotasuna delako, 30 zenbakia zistitisa delako eta 9 azpitaldea zistitisa orokorrean lantzen dugulako guk. Gure kasuan 9. azpitalde aukeratu dugu zistitisa orokorrean ikertuko dugulako, baina irudi honetan ondo ikusten den bezala 30 zenbakiaren barnean hainbat azpitalde daude zistitis mota desberdinak definitzeko. Gaur egun, estatu mailan 561.000 emakumeek pairatzen dute zistitisa eta aldiz 23 milioi dira zistitisik pairatzen ez dutenak. Aurkitu ditugun datuen arabera, emakumeen 40%ak bizitzan behin gutxienez jasango du zistitisa eta euretatik 20%ak urrengo bilabetetan berriro jasango du zistitisa batetik infekzioa ez delako ondo sendatu edo bestela bakterioak ez direlako ezabatu gernu bidetatik. Gainera, emakumeen 12ak kronikoki jasango du eta normalean 2 hilabeterik behin episodioren bat jasango du. Bestalde, Espainia mailan intzidentzia metatua 3.8%koa da, hau da, arrisku taldean dauden emakumeen 26%tik batek jasango du zistitisa eta kasu honetan arrisku taldea 15 eta 65 urteko emakumeek osatzen dute. Guk egin behar dugun ikerketara bueltatuz, lehenik eta behin gure helburua zein izango den zehaztu dugu. Aurrera goaipatu bezala, sexu harremanak eta zistitisaren arteko erlazioa ikusi nahi dugu biztanleria zehaz batean, baina zehazki gure helburua izango da, sexu harremanak arrisku faktorea direnala ez ikustea. Hau aurrera eramateko ikerketa metodo bat planteatu dugu. Erabiliko dugun ikerketa mota hain zuzen korte ikerketa izango da, eta erabaki dugu finkoa izango dela, hau da, populazio itxia erabiliko dugula, eta horrez gain prospektiboa izango dela, hau da, jarraipen ikerketa bat egingo dugula, hemendik eta 2 urtera arte. Eta zergatik aukeratu dugu kohorte ikerketa bat egitea? Batetik intzidentzia ematen digulako, bestetik arrisku erlatiboa, eta azkenik efektu ezberdinak aztertzen dituelako. Hala ere, ikerketa honek bere abantailak dituen bezala baditu desabantailak ere. Batetik, garestia da, saia egiteko, lagin tamaina handia aukeratu behar da eta gainera jarraipenaren galerak eduki daitezke. Ikerketari hasiera emateko banatuko ditugu batetik esposizioan daudenak eta bestetik esposizioan ez daudenak eta ikusiko dugu horien barnean zeintzuk dauden gaizo eta zeintzuk ez. Lehenik eta behin biztanleria zehaztu dugu eta aukeratu dugun adintartea izan da 18 eta 29 urte bitartekoa, normalean adintarte horretan ematen delako gaixotasun hau, eta bestetik aukeratu ditugu soilik emakumeak. Emakumeetan uretra gizonezkoena baino txikiagoa delako, aparatu genitalak babes gutxiago dutelako eta gainera sexu harremanak maiztasun handiagoarekin edukitzen dituztelako emakumeek. Eta guk aztertu nahi dugun faktorea sexu harremana denez, hau ere baliagarria zaigu. Horregatik, ondorioztatzen dugu, emakumeek aukera gehiago daukatela gaixotasun hau pairatzeko, hau da, prebalentzia handiagoa dutela. Azterketa egiteko Bilbo inguruko 1500 emakume aukeratuko ditugu, eta zergaitik aukeratu dugu inguru hau, batetik errezagoa delako errolda bakarrik leku batean eskatzea,
bestetik gertuen dugun hiriburua delako eta gainera EAen biztanle gehien dituena delako. Hemendik aurrera azalduko dizuegu pausuz pausu nola lortuko ditugun datuak gure biztanleriari buruz. Lehenengo eta behin ikerketa egiteko baimen bat lortuko dugu. Behin baimena eskuratuta, hitzordua eskatuko dugu alkatearekin Bilboko udaletxean eta 18-19 urte bitarteko emakumeen datuak ematea eskatuko diogu. Adintarte horretan Bilbon dauden emakumeak asko direnez, emakume guzti horretatik 1500 aukeratuko ditugu soriz. Soriz aukeratu ditugun emakume guzti horiei telefonoz deituko diogu, eta 1500 emakume asko direnez, pertsona batek baino gehiagok egingo du galdeketa hori. Horregatik, aldez aurretik proba piloto bat egin beharko dugu, galdeketa egiten duen pertsona bakoitzak erantzun desberdinak lor ditzakenez, erantzun posible guztiak mugatu ahal izateko. Telefonoz deitzean, lehenik eta behin, arrisku faktore nagusiak pairatzen dituzten galetuko diegu horrela gure lagina hautatu ahal izateko. Arrisku faktore garrantzitsuenak haurdun egotea, diabetikoa izatea eta tratamendu antibiotikoak hartzea dira. Hiru faktore hauek guk egingo dugun ikerketa nahastu dezaketelako. Hori dela eta telefonoz deitzen diegunean lehenengo eta behin hiru hauetakoren bat pairatzen duten galdetuko diegu eta baiezko erantzunez gero deia amaitu eta pertsona hauek galdeketatik kanpo geratuko lirateke. Haurdun ez badaude, diabetikoak ez badira edo antibiotikorik hartzen ez badute, orduan galdaketari jarraipena emango diogun eta horrela lagina ospitaleta manatu ahal izango dugu. Horretarako sexu harremanak dituzten edo ez galetuko diegun eta sexu harremanik ez badute zuzenean esposizioan ez daudenen taldean sartuko ditugun, baina baiezko erantzunez gero zen maiztasunekin dituzten galetuko diogun eta maiztasunaren arabera esposizio barnean edo esposiziotik kanpo geratuko dira. Aurrerago aipatu bezala, ikergeta prospektiboa egingo dugu, beraz, bi urtean zehar egingo diegu jarraipena emakume horiei. Horretarako, bi urtean zehar hilabetero deituko diegu eta izan dituzten zistitis kasuei buruz datuak jasoko ditugu horrela. Hala ere, kontuan hartu behar da, bi urtean zehar egingo denez ikerketa, esposizioan dauden edo esposizioan ez dauden emakume horiek, talde horretatik atera daitezkela, bi urtean zehar gertatu daitekelako sexu harremanak maiztasun desberdinez eduki izana. Hilabetero deituko diegunean soilik zistitisa izan duten edo ez galdetuko diegun eta baiezkoa erantzunez gero gaizoen taldean sartuko ditugu eta ezezkoa erantzunez gero ez gaizo moduan. Emakume hauek aspitaldetan banatzeko bere bizikoa da esposizioa eta gaizo egotea edo ez egotea ondo definitzea. Horregatik gure kasuan esposizioan egoteak esan nahi du sexu harremanak hilabetean 4 aldiz baino gehiago eduki dituztela eta ez esposizioan daudenek aldiz sexu harremanak hilabetean 4 aldiz edo gutxiago dituzte. Eta bestetik gaizoa izango da zistitisa duena eta ez gaizoa zistitisik ez duena. Gure ustez, sexu harremana arrisku faktorea da, beraz, sexu harreman gehiago izan ez gero, zistitisa izateko aukera gehiago edukiko lituzke emakume horrek. Hala ere, ikerketa honetan, efektu nazle batzuk egon daitezke. Eta, orain azalduko dizuegu, efektu nazle hori ekiditeko zer egin dugun. Aurrera aipatu bezala, nahasleen artean, arrisku faktorerik garrantzitsuenak haurdun egotea diabetikoa izatea eta antibiotikoak hartzea dira. Hori dela eta arrisku hauek ekidin ahal izateko zuzenean telefonoz galetuko diogu eta hauek pairatzen dituztenak kanporatuko ditugu gure laginetik. Bestalde, maila sozioekonomikoa ere arrisku faktore bat da. Bilbo inguruan egingo dugunez azterketa maila sozioekonomiko desberdina duten biztanleak hartuko ditugu. Hori dela eta faktore hau ezin dugu ekidin. Hau da, lagina ezingo dugu murriztu faktore honen arabera. Eta azkenik, beste arrisku faktore bat da udan galdeketa egitea. Udan barruko arropa guztia erabiltzen denez ohikoagoa delako zistitisa jasatea. Baina hau ekiditeko modu bakarra izango litzateke galdeketa hau beste urtaro batean egitea. Hau da, uda ez den beste momentu batean burutzea galdeketa.
Faktore nahasleen artean, amerikar arandano gorriak jatea ere badaukagu, eta kasu honetan hau, babes faktore bat da. Baina guk ez diogu dietari erreparatuko eta beraz ez dugu faktore hau ekidingo. Pentsatzen dugulako oso maiztasun txikian eman daitekela. Eta berdina gertatuko zaigu urrengo bi kasuetan. Hau da, odiedo kateter bidezko azterketa medikoa jasaten badute, edo kakaren garbiketa auskitik uretrarako norabidean egiten badute, arrisku faktore bezala hartuko dugu, baina pentsatzen dugu hau oso emakume gutxik egiten dutela eta beraz ez dugu ekidingo. Orain arte, efektu nahasleak bakarrik aipatu ditugu, baina badaude efektu aldarazleak ere. Baina kasu honetan, gure ikerketan ez dugu efektu aldarazlerik izango. Efektu aldarazletako bat adina izango litzateke, baina gure ikerketa 18-19 urte bitarteko emakumeetara mugatu dugunez, ba, gure kasuan ez dugu aldarazlea kontsideratuko. Ikerketa burutzeko, emaitzak lortzea izango da bete beharko dugun azken pausua. Asoziazio neurrien barnean, arrisku erlatiboa kalkulatzea komeni zaigu. Arrisku erlatiboa bat baino handiagoa izango balitz, arrisku altuagoa litzateke esposizioa dutenen artean, ez dutenen artean baino. Hau da, guk aztertutako faktorea, arrisku faktorea izango litzateke. Eta hau da, guri atera beharko litzaigukeen emaitza. Uste dugulako sexu harremanak arrisku faktorea direla. Baina, arrisku erlatiboaren emaitza bat izango balitz, horrek esan nahiko liguke, arriskua berdina dela esposizioa dutenen artean eta ez dutenen artean. Hau da, ez dagoela asoziaziorik. Eta bestalde, honen emaitza bat baino txikiagoa izango balitz, horrek esan nahiko luke, arrisku faktorea esposizioa dutenen artean handiagoa dela ez dutenen artean baino. Hau da, babes faktorea izango litzatekeela sexu harremanak izatea. Inpaktu neurriei dagokienez, batetik, esposizioari loturiko arrisku atribuigarria kalkulatuko dugu, horrela, ikusi alizateko zein den esposizioaren ondoriozko intzidentzia eta esposizio gabeko intzidentzia. Eta hori kalkulatuko dugu, esposizioan dauden intzidentzia ken esposizioan ez dauden intzidentzia eginez. Inpaktu neurrien barnean ere, arriskuaren proportzioa atribuigarria edo frakzioa, hau da, PR-a, kalkulatzea ere, komeniko zaigu. Zergaitik, ba, esposizioak kenduz gero, gaixotasuna izango ez luketen pertsonen proportzioa adieraziko ligukelako. Eta, pantailan ikusten duzuen bezala, kalkulatuko genuke. Bestalde, egin dugun ikerketa hau, eztabaidagarria izan daiteke eduki ditzakeen sesgoengatik. Ikerketa egite utzagatik, hainbat akats izango ditugu. Ikerketa diseinu bakoitzarekiko sesgo espezifiko batzuk ematen direlako, baina sesgo hauek ez dira zorizkoak, hau da, egiarekiko desbiderapen sistematikoak dira. Behaketa egiteko edo ikerketa aurrera eramateko telefonoz deitzea erabaki genuen. Hori dela eta egoera honek urduritasuna sor diezaioke gure pazienteari edo deitu diogun emakumeari eta honek berak emandako erantzunean eragina izan dezake. Eta beste alde batetik gainera, telefonoz deitzen diegunez, ezin dugu erantzuna konprobatu. Hau da, berak emandako erantzuna egia den edo gezurra den ezin dugu jakin. Gainera, kohorte ikerketa bat izan eran jarraipen bat egin dugu. Eta hori dela eta jarraipen galera bat izan genezake. Galera hau gertatuko litzateke, aspitalde batean galtzen diren pertsonen portzentaia bestean baino handiagoa denean. Hau da, aspitalde batean eragina handiagoa denean. Eta hau gertatuko zaigu, ba, hasiera batean esposizioko ospitalean zeuden pertsonak ez esposizioan egotera igarotzen direnean sexu harremanen maiztasuna gutxitu dutelako edo alderantziz. Hau izan da guztia, honekin bukatutzat ematen dugu gure ikerketa, mi esker entzuteagatik eta urrengora arte.